Azkenen Goierri koloren helburu da, Goierrin bizi garen pertsona ezberdinen kulturek eta ezagutzea, eta kultura horien atzen pertsonak bizigia, eta orduan azkenen elkar ezagutzeko espazioak sortzea da helburue. Esan beharra dago etorkinen parte hartzea oso garrantzitsua dela, ekintza Goierri koloren berai ematen diogu garrantzie o protagonismoa, eta nahiko harrera positiboa aukitzen nahi dela, eta aurten baita Goierri koloren etorkinek beraien parte hartzea baita importante izangoa. Jatzen dut, Goierri kolore ekimenaren bidez ere, elkarre ezagutu diela gehiago, elkarte moduk ez dakite elkartek, baina beraien arteko harremanak ere sendotuko ziela ekimen honi esker. Bai, baita, esate bateako, danak ezautzen duen bat egite elkartea, hola sortu da, baina bat egite elkarte igual da momentu enten gehien ikusten dana, baina badare azpitiko, atzetik baita beste hainbat elkarte, marrokiarrena, hor sortzen nahi dana baita, beraik elkartzen die, faltatzen zaie, elkarte bezala izendatzea. Gero badare baita senegaldar batzuk, elkarte bat sortu nahi dutenak, badau pixkanaka atzekaldetik beste batzuk, igual bultza bat behar dutenak, baina beren presentzie hor daula. Aurten ere, beste urtetan bezala, bizihistorin kontaketak egin behar ditugu, eta aurten induna izan da, herrigieta zabaldu. Kiongo die, Itsasondon, Ataunen, Zaldibin, Zegaman eta Ola Berrin. Eta lehen aipatu ezun bat egite elkarteak mundialitoa antolatu du, eta hori berrikuntzen artean dago, ezta? Bai, 8 talde dauzkeu, Amerikarko batzuk, Portugalkok, Errumaniakok, Sustraiez Blaiek bai beste talde bat sortu do. Eta oso giro politiongoa, Ordiziko plazan izango da, herrigunen. Mundialitoaz aparte, gauza berri gehiago ere badaude. Bai, aurten berrikuntza bezala jaima bat eukiko deu, Lazkauko plazan, eta hemen, jaima arraldoi bat jarriko dute, bakizu ekarpa bat, eta bertan, helburu izangoa pixkat arabiar kulturara hurbiltzea. Gero baita egongo da berrikuntza bezala, Kaixo Lagun, berriro ere elkarrezagutzeko espazio bat izango da, kafe tertulia baten forma eukiko do, Ordiziko frontoien izango da, eta bertan kultura ezberdineko pertsonak bilduko gea, eta kafe bat hartuz eta gozo batzuk, hitzeiten ongo gea, era informal baten, eta ekintza hontan baita esan beharra dau, haurtxoko jarri diko deula, gurasok baita gerturatu alizateko, eta beren umentzako baloi batzuk eta jolas batzuk ongo die.